Kaixo, arratsalde on eta ongi etorri guztioi. Gaurko hitzaldian larrialdiko aplikazioen inguruan hitz egingo dugu, bale? Momentutxo bat. Betiko moduan komentaren atala daukazue, zalantzaren bat edo balin baukazue, bertan idatzi eta hitzaldian zehar begiratzen joango niz eta erantzuten saiatuko naiz. Bestela amaieran ere berriro begiratuko dut eta zuen kezka horiek argitzen saiatuko naiz. Ez dakit normalan ikusitu zuen hauen inguruan ezagupenen bat daukazuen edo ez, baina badaude aplikazioak, larrialdiko egoera horietan lagundu egin dezaketenak, bale? Kasu hauetan, bai telefono eta bai tabletetan, beste dozen aplikazio instalatzen dugun moduan, hauek ere instalatu ditzazkegu, eta egoera hauetan laguntza handia eskainiko digute, bale? Gaurkoan ikusitugun edo pixkat aipatuko ditugun aplikazioak hauek dira, 112 SOS deiak, Osakidetza ayuda a la parada cardíaca, primeros auxilios FICR, ez dakite nola esan bestela, Durkal, Medical ID, Emergencia, Life 360, Busca Familia, Amigos, bale? Pixkat denetik dago, bakoitzak bere berezitasuna dauzka, bale? Danak ez dute gauza bera egiten, dute gauza berdinerako balio, baina danak zer ikusiakote gauza berdinekin, bale? Dala, momentu kritiko batzuetan laguntza eskentzea edo baliagarri izatea. 112 SOS deiak aplikazioarekin hasiko gara. Kasu honetan, Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin sortutako aplikazioa da. Eta, bakizu 112 zenbakia, larrialdetarako telefono zenbakia dela. Eta, aratzo badakagunean, bertara etzen dugula, ezta. Aplikazio honek duena da, irudian eskubiko irudian ikusten zen bezala, nahiko simplea da, bale? Oda, jende asko liatu ez dezan 1000 aukerekin, bale? Nahiko basiko da zentzu horretan. Eta ikusten dute 112ko deitu ona 112ko botoia, gero istripua, larrialdia, sua, polizia, pixkat ikusiko dugu zehatzago atal bakoitzean zer daukagun, bale? Baina, zuzenean komunikatu izango du gara, larrialdeko koordinazio zentroarekin, bale? Gero, 112ra deiaren bitartez deitzen baldin badugu, GPS posizioarekin ere bidaliko da, nolabait deia hartzen duen larrialdeko koordinazio zentro horretan, gure posizioare lortuko dute, beraz, posizioa baldin baukate, ez daukate galdatu beharrik non gauden, bale? Posizioa jakinda, beraiek badakiten non gauden, zehazki, bale? Hortarako dago GPS-a. Hori bai, edozein aplikazioetan gertatzen den moduan, GPS edo ubikazio hauetaz hitz egiten dugunean, bai, derrigorrezkoa da, ubikazioko funtzio hori piztute izatea, bale? Edo GPS-a piztute izatea. Bestela, ez du funtzionatuko ubikazioaren datu horiek ez ditugu lortuko hori itzalita baldin badago, bale? Beste normalen hori, deitzen baldin dugu eta GPS aktibotuko, dei normal izan betzeke, baina informazio bialita, baina ahots gabeko komunikazio ere badaukagu, bale? Edo sarbidea, hemen jartzen dugunez, baina kasu honetan guk geuk adierazi behar dugu zen olako larrialdia den, bale? Eta lau taldetan banatzen da, istripua, larrialde medikoa, sua, gasa, leherketa, eta bestaletik, polizia, bale? Lapurreta edo eraso bat, orduan, kasu horretan, ahotsik gabeko komunikazio horretan, guk geuk adierazi behar diogu, edo zehaztu behar dugu nolako larrialdia den, bale?
Kasu horretan, lau talde hau dauzkagu, bakoitzak ikusten duzutenez kolore baduka, istripuak naranja kolore bat, larrialda berdea, sua gorria eta polizia urdina, ezta? Bueno, hauetako bat aukeratzen dugunean, vale? Berean, atal ezberdinak dauzkate. Orduan, istripuako atal horretan, trafiko istripua, zauritu eta guzti, trafiko istripua zauriturik gabe, ibilgailuak zutan, istripuak kalean, istripuak etxean, sua etxea edo erekinean, vale? Eta bat gehiago ere badago. Vale? Hau da, atal bakoitzak bere atalak dauzka. Vale? Larrialdi medikuen artean, larrialdi konortea galduta eta edo zorraiatuta, bularreko mina infartua, arnasa hartu ezinik, zerbait kontrako eztartik joan da, konbultxoak, hau da, pixka sintomak ez, edo sintoma ezberdinak, hori, adiera nolabait mezua jasotzen duenak, pixkat zehatzago jakin dezan, zenolako larrialda daukagun, bale? Eta gauza bera gertatzen da, su edo poliziako kasuetan, bale? Bakoitzak bere ataletz berdin dauzkate, suaren kasuan, sua etxean edo erekinean, basoa zutan, ibilgailua zutan, usaina edo gasiesa, errea, intoxikazioak, vale? Eta gero bestalde, poliziko bestuan, hemen bi kolorez bernetan banatzen da, alde batetik sexu eraso eta genero indarkeria kolore batekin eta beste guztiak urdinez, vale? Lapurreta, indarkeria eskola, lapurreta eta atrakoa, erasoa, diskarrak, mehatxuak, vale? Moduren bitartez azkenean guk geuk adierazten dugun olako larrialdea daukagun, vale? Gero, menuko atalean gure informazioarekin osatu zeko, gure datuak, datu medikoak, honi abisatu, nire larrialdeak, norbait topatzen gaitu edo, horrekin lagundu gai. Laguntza hobea jasotzeko gere izango dugu, vale? Larrialdi pertsonalizatua atala konfiguratzeko izango dugu hor azpikaldean, vale? Erdiko irudian ikusten duzue, lehen aipatitugun lau atal horien edo larrialdi ezberdin horien artean, horien azpikaldean badaukagu sexu erasoa eta larrialdi jekerezi edo, zuzenago izan daitezen daukagu hori, bale? Lehen ikusigu poliziarekin atal horretan zegoela, baina bixot bizkorrago izateko horret daukagu, bale? Eta gero, goialdean menuko hirumarretako menu horretan, larrialdi pertsonizatua eta gure datuak nolabait sartu izango ditu, bale? Lehen aipatu ditudan, zure datuak, datu medikoak, honi abisatu, bale? Nire larrialdeak, pixkat ja pertsonala den zehozer informazio hori sartu izateko, bale? Nahiko aplikazio osoa da, bale? Pixkat deneri daukagu eta nahiko ondo dago. Bestalde, bale? SOS-deieko aplikazionek ere badauka beste alderantzizko 112 hori, bale? Alderantzizko 112 tresna honek egiten duena da, guk larrialdi batez abisatu ordez, aplikazioak berak guri abisatuko digu larrialdi egoera batetaz, bale? Orduan, kasu honetan, aplikazioa ere aktibatuta egon barra dauka, bale? Eta aplikazioak non gauden detektatzen du, eta inguruan larrialdi bat egonezkero, guri notifikazioko atal horretan, mezu bat agertuko zaigu, larrialdi horretaz informatzen, bale? Orduan, hori, arrisku gorak prebenitzeko, abisu larrialdiak eraginpeko eremuan dauden dispizuetara bidaliko dira abisuak, bale? Meteorologia kaltegarria da, ez dakit, 2 metroko elurte bat, bale? Hemen hori ez da bat ere normala, baina,
supositze zela, tornado bat hemen ez da ongo, baina ongo balitz, edo lurrikara bat ere, horrelako gauzetaz abisatzeko da, bale? Edo suteak, mendian sute handi bat baldin badago, edo uboldeak, edo horrelako gauzak, bale? Gero, segun on bizizareten, inguruan kimikako enpresa hauek baldin bozkazue, edo zentral nuklear baten inguruan bizi baldin bazarete, bale, eskape toksiko horiek egon baldin badira, bale, kaso horretan ere abisatuko ligute, bale? Pixkat, larrialdiak gertatzen direnean, inguruan dauden pertsonai abisatu alizateko, bale? Baina horretarako aplikazioa instalatuta izan beharko dugu, eta ubikazioko funtzio hori ere aktibatuta, bale? Zeren, gure ubikazioaren arabera abisatuko gaitu larrialde horietaz, bale? Hau da, bakarrik inguruan dauden larrialditaz abisatuko gaitu, ez Euskal Herri osoko larrialdi horietaz, bale? Bueno, kezkariko zalantzarik ikusten dudanez ez dezue idatzi, beraz jarraitu egingo dut. Bueno, Osakidetzaren kasuan, Osakidetzak aplikazio ezberdinak dauzkate, bale? Eta badauka aplikazio nagusi bat, eta instalatzen dugunean, bertan, atal ezberdinak daude. Atal ezberdin horiekin, batzuetan ez du ezer instalatu behar izango, baina beste kasu batzuetan bai. Bale, eta instalatu behar dugun atal horien artean hau dago, bale? Bihotzeko bat daukagunean lagundu alizateko informatzen gaituen aplikazio hori instalatu beharra daukagu, bale? Edozein aplikazio bezala, aplikazioen dendean sartu eta instalatu, bale? Bertan hiru diozkazue ikusteko, bale? Aplikazioa irikitzen dugunean, hor ikusten zue ze atal dauden, bale? Formazio RCP-a, hau da, reanimazioa egiteko, lokalizadordea, hau da, desfibriladoreketan non dauden adierazten gaitu mapa batean, kasu horretan hemen irudi horietatik eskubian daukazuena hori izango litzateke, bale? Da gero, detektar PCH, nola, bihotzeko kasuetan nola laguntzeko azkenan informazio guztia hemen daukagu, bale? Aplikazio honen ez dauka beste funtziorik, bale? Da, bakarrik larrialdi kasu hauetan lagundu alizateko, bale? Pausak ematen digute, bideoak ere badauzka, erakusteko, bale? Nahiko konkretua dela esango nukenik, bale? Beste bat, primeros auxilios, FICR, bale? Bueno, FICR edo ez dakit nola esango nuke kasu honetan hitzegoekin. Bueno, hau aurreko aplikazioaren antzekoa izango litzateke, kasu honetan gurutze gorria eta beste herri islamerrak dauzkaten gurutze gorrien ordezkori oantxe berden izena ez gogoratzen ala daukaten. Ilargi, kasu honetan gurutze gorria, beraiek ilargi baten simbola daukate logo bezala edo, bale? Kasu honetan ere, larrialdeko reanimazioa egiteko eta kasuetan larrialdetan lagundu alizateko bideoak edo pausoak ere eskaintzen digute larrialdei aurre egiteko lagundu alizateko, ezta? Eta, aplikazioa erraza eta doaka da, lehen laguntzeko larrialdi ohikoenak maneiatzeko, bale? Hau da, larrialdi nahiko basi bat direnak, bale? Grabeak direnean, kasu horretan larrialdeko zerbitzuetara ditu behar izango dugu, bale? Eta kasu horretan ere, behatzi edo bat zenbakiekin, bale? Mundu osoko edo gehiengo herrialdeko larrialdeko zenbakiekin nolabait integratuta dago aplikazioa, bale? Lehen esan duzan, bideoak, galdeketa interaktiboak eta urratxez urratx pausoak esplikatzen duen aplikazioa bada, bale? Eta kasu honetan, badauka alde hon bat, eta da, wifi-rik gabe ere, erabili izakegu da informazioa, kasu askotan, ja aplikazioan bertan dago, eta ez dauka
ez duzu zenean interneta behar informaziorik kontsultatu alizateko, bale? Beste kasu batzutan gertatzen den moduan, bai? Normalean interneta behar izango dugu eta posizioa, bale? Aplikazio guztiekin ere kontuan izan barraukagu, lehen ez dizuet komentatu, baina ubikazioko zerbitzu hori erabiltzen dugunean, eta ekinen barruan gaudenean, arazoak egon daitezke, vale? GPS seinale hori, ubikazioko seinale hori ez delako ondo lortzen edo bidaltzen, vale? Beraz, horrelako gauzak ere kontuan izan behar dira, vale? Eta interneteko kasueran ere gauza bera. Larrialdi bat daukagunean, kontuan izan behar du, nun gauden, kobertura daukagun bai edo ez, zeren koberturako bazulo baten balima gauden sartuta, agian koberturarik ez daukagu, eta ez dago deitzeko inolako aukerarik, bale? Eta kasu horretan, kobertura dagoen toki batera joan beharko ginateke, larrialdetako dei hori egin ahal izateko, bale? Bueno, kasu honetan pixkat, aplikazio hau orain arte ikusi dugunarekin pixkat guztiz aldatzen da, bale? Larrialdia, ez daukazen orain arte aipatu ditugun larrialdi horiekin zer ikusirik. Kasu honetan, jende heldua edo gazteekin pixkat nolabait kontrolatu alizateko erailtzen den aplikazioa da, bale? Durkal izenekoa da, doaka da eta mundu osoan funtzionatzen du, bale? Bueno, gure babestuen errutinak kudeatzen ditu, adibidez, medikazioak hartu, gailua kargatu, etxean erizten den, nondik dagoen, bale? Horrelako gauzak. Eta gero, izu botoia ere badauka, bale? Azkar jarduteko, eta gure kokapen zehatzak jakin ahal izateko. Baina, orokorrean, kokapeneko aplikazioekin gertatzen den moduan eta beste pertsonaten kokapena ikusi behar dugunean gertatzen den bezala, aplikazio honetan bestearen pertsona horren baimenarik gabe ezin da erabili. Hau da, gure aiton-amonen kokapena jakin ahal izateko, gure aiton-amon hauek, beraien telefonoan, baipen eman beharko lukete, beste pertsona batek non gauden jakin ahal izateko. Azken datu pribatu bada eta gure baimena behar du guk non gauden jakin ahal izateko. Horrelako gauzak ere kontuan izan behar dira, pribatasun kontuagatik. Eta hori, aplikazio honek funtzio ezberdina dauzka, baina orokorren da hori pertsonaten jarraipena egin, non dagoen, noiz atera etxetik, noiz iristen den, medikazio hartu den, gaioa kargatu, nondik dagoen, horrelako gauzak kontrolatzen ditu aplikazionek. Medical ID kasu honetan doakoa eta ordainpeko aplikazioa daukagu, bi aukerak. Doako aplikazioa nahiko basikoa da, baina ondo dago. Hau da, aplikazio honetan gure perfil mediko bat sortuko genuke, hau da, gure datuak jartzen ditugu, gure altuera, pisua, odol mota, horrenko gauzak. Istripu bat izaten dugunean, aplikazioen bitartez, norbaitek gure telefonia ikusten baldin badu, gure informazio hori ikus dezake eta larrialdi bat izan ezkero, medikuak tratatu izateko, ondo datorrena, alergiak, odol mota, gure kontaktua medikuak baldin bauzkagu zeintzuk diren ikus dezakete. Blokeo pantailan agertzen da ere informazio hori, beraz, telefonoa desblokeatu gabe ere informazio hori bertan dago, beraz, norbaitek ikus zerretatzen baldin batzegu eta norbaitek informazio hori ikusi beharra baldin baduka, ez dauka telefonoa desblokeatu beharrik, zuzenean ikus dezake blokeko pantailan informazio hori, Eta gure kokapena partekatzeko aukera ere ematen du 24 orduz, gehiago ez, bakarrik 24 orduz. Ikusten duanez, oraindik zalantzarik ez dut idatzi, gogoratzen dizuet, komentarioen atalean, galderen bat baldin baduzue, bertan idatzi eta erantzuten saiatuko naiz, beste aplikazio bat.
Kasu honetan, aplikazioak berak ez du gauza asko egiten, vale? Emergentzia dauka izena, eta Espainiako larrialdeko telefono zenbaki asko dauzka, vale? Larrialdeko zenbaki hauek dira, udaltzaingoa, Polizia Nazionala, Suhiltzaileak, Toxikologiako Institutu Nazionala, genero indarkeria, herribide zirkulazio eta klimatologiari buruzko abisuak emateko, kreditu txartelak lapurtzen kantzelatu ahal izateko, vale? Kasu guzti hauetan, hor ikusten duzen irudian, irudi ezberdin dauzkaten nahiko intuitiboak dira, bertan sakatu genuke eta bertan daude telefonoak, vale? Eta aplikazioak erabilita, bitartez deia egin dezakegu, vale? Kasu honetan kontu zibili behar dugu kasu batzuetan, vale? Zere gure herrialdetik kanpo baldin bagaude, deia egitako garaian, ez badago gu kontratutako zerbitzu baten bitartez egiten, horrek gero agian kostu bat suposatu dezake, vale? Hau esan dezaket ez, gure herrialdetik kanpo danen zer esan nahi dut? Adibidez Txinara, vale? Estatu batutara, Brasilera, berdin dit, vale? Gure herrialdetik kanpo, gaur egun badakizue Europa mailan herrialde batzuen artean gu kontratutako zerbitzuarekin, bai internet eta bai deiak kostu ekstrarik gabe egin ditzakezkegula, vale? Baina ez Europako herrialde guztietan hau ere kontuan izan behar da, vale? Herrialde horietan, ezin dan herrialde horietan egiten baldin badugu, horrek kostu ekstra suposatuko luke deia egitako garaian, bai? Aplikazio honen bitartez edo guk telefono bat markatu ezkero, bale? Berdin dio. Azkenean dei bat da. Berdin dio aplikazio baten bitartez edo bestaten bitartez. Bueno, orduan, aplikazionek ez dauka beste zer, bale? Azkenean, segun kasu ezberdinetarako larrialdeteko telefono horiek dauzka, guk deiak egin ahal izateko, bale? Eta gero eskubiko irudian ikus dezakezue, persona 1, persona 2, bale? Hau da, guk hor jarri ditzazkegu, gure nolabait larrialdetan deitu beharreko pertsonai, zuzenean deitu ahal izateko, bale? Esan barra dago aplikazionetan ez daula behin botoia sakatuta zuzenean deituko du telefono horretara, ez du konfirmazioa eskatuko, bale? Askotan gertatzen zegu bai ordenagailuan edo bai telefonoetan akzio bat egiten dugunean konfirmazioko galdera bat eskatzen dugula, bale? Leiho berri bat saltatzen dugu, seguru zaude hau egin nahi dezula, eta guk baietz edo ez esan behar diogu. Kasu honetan aplikazionek ez du galdetuko, konfirmazio hori ez du ekiko. Deia egiteko momentuan, deia egiteko adierazten baldin badugu, zuzenean deia egiten hasiko da, bale? Bueno, bukatzeko lehen Durkal aipatu dugu eta live 360 buska familia amigos, kasu honetan ere nahiko antzekoa da, bale? Kontzeptu oso antzekoa da, hau da pertsona bat edo pertsona talde bat jarraitzeko erabili dezakegu, bale? Gure familia jarraitzeko adibidez, aplikazionetan famili talde bat osatu dezakegu nolabait esatearren, bale? Eta familiaretan batzuk edo pertsona batzuk sartzen ditugu, bale? Eta familia horren artean txatak eduki ditzazkegu, familia horren taldekideak non dauden ikus dezakegu, bale? Familiko taldekide batek zer gertatzen besteok ikus dezakete familiko taldekide horrei zer gertatu zaion, bale? Notifikazio mezu abisu bat iristen zaiolako, bale? Edo telefono hori non dagoen, galduta aldin badago non dagoen ikus dezakegu, bale? Hau da, ubikazioa beharrezkoa da kasu honetan, bale? Orduan, pertsona edo telefono non dagoen, horrelako gauzak, bale? Hau da, lehen Durkal aipatu dugu, kasu honetan, hau, ez da gauza bera, zeren hemen taldeak eta taldearen kontzeptu hori sartzen dute, baina orokorrean esan ezagun kontzeptu oso antzekoa daukagula aplikazionetan. Vale? Bueno, azkenean aplikazio asko dela herrialdeteko kasuetan, vale? Pixkat gustukoena daukaguna erabili dezakegu, eta kontuan izan behar duguna da, kasu batzuetan ubikazioko GPS-eko aukera hori aktibatu egon beharra dagoela, bai edo bai, vale? Hemen hori eman beharra dago,
bestela ez du funtzioak ez dute ondo funtzionaten, edo ez, agian erdizka edo ezer, bale, kasuaren arabera. Eta beste kasu batzuetan ere interneta behar izango dugu, beraz, horrelako gauzak kontuan izan erabiltzeko garaian edo aplikazioak aukeratzeko garaian, bale? Orduan, ez dator gaizki horrelako aplikazioren bat telefonoan instalatu izatea, larrialdi bat daukagunean, zuzenean kontsultatu izateko edo lagundu izateko. Bale, bai dei bat egiteko, larrialdi bat ez da bisatu izateko, beste pertsonatik lagundu izateko, eman beharreko pausoak adierazteko, bale? Ikusi duzue, aplikazio ezberdin dauzkagula, bakoitzak bere funtzioak dauzkatela, eta nahiko erabilgarriak direnak, bale? Eta orokorrean edonork erabilitzazke aplikazioak ez dira nahiko intuitiboak dira, nahiko sinpleak egiten saiatu dira, beraz erabiltzako garaian lana errazten diguten aplikazioak dira, bale? Bueno, mila esker gauzko hitzaldian hemen gurekin egotegatik, ikusten dudan ez daukazu zalantzarik. Gogoratzen dizuet, hilabete honetan ere beste hitzaldi batzuk izango dituzuela, animali edo maskota hauen aplikazioekin zerikusi daukatenak, onlineko estafa edo lapurraketa horiek, bale? Eta gero sare sozialen eta hauen arriskuen inguruko hitzaldiak izango dira, hilabete honetan izango ditugun hitzaldiak, bale? Bueno, berriz ere mila esker gurekin hemen egotegatik, eta hurrengora arte. Agur!